Egun on denei eta ongi etorri txalaparta topaketa hontara. Hasi aurretik, bueno, hemen izan ditugu txalaparta ikasle batzuk, 10 urte dute eta bueno, txalapartaren etorkizuna hau izango da, haiek dira Aratz Etxarri eta Unai Nagusi. Oso ongi. Bueno, batzuk hasi berri die, beste batzuk denbora gehiago daramate, baina bueno. A ber, aurrera egiten duten mundu honetan. Bueno, eta orain, hasiera emango diogu ja, errezitaldi honi, hau odoletan daramat izena duna. Emanaldi honen bidez islatu nahi dugu txalaparta nola izan den gure herriko, ohitura zahar bat, baserrietan sortua eta han ikasia. Garai haietan, familia bereko kideek normalen izaten ziren anaia-arrebak, jotzen zuten elkarrekin. Eta belaunaldiz belaunaldi, transmititu egin da. Transmisio modu horrek hain zuzen ere bizirik iraundu du gaur egun arte, eta gaur hemen gaudenon bidez, jarraitzen du, bidea egiten. Beraz, eserik jartzen du, eserita ia gaude, entzun eta gozatu. Eta has dadila, odoletan daramat. Eskerrik asko etortzeagatik. Oso nahi ez Egun on, ongi etorriak Larraunera. Txalaparta topaketa hontara. Pixka bat lehen, kokapen bat egin du Larraun, ez? Hor ascensoren batek galdetu dit, eta Larraun bailara osoa da, eta 17 herri gaude, ez? Bi munizipio, bez, osea, administratiboki bi munizipio, baina no, bailara bat da, eta, sozialki kasi bat da. Bai, eskerrik asko etortzeagatik honea, poza handi ematen du, hau beteta ikustea txalaparta motibo honekin. Ikusten da bizi-bizi dadola txalaparta, ez? Oan zemeko urtentan Lekunberrin pasatzen da eta entzuten da askotan, soinu dotore hau, eta oi, eskerrik asko. Txalapartaren hotzak deia egin digu, eta hainbat senide elkartu zaizkigu. Odolezko lotura zer den badakigu, herria eta kultura behar dira bildu, odolaren mintzoa ez dadin isildu. Bueno, eta jarraituko dugu. Hainbat bikote etorri zaizkigu, hasiko gara lehendabizikoarekin. Lasartetik dator bikote hau, eta txalaparta bizirik mantendu du famili bat da. Zuekin, Isabel eta Amaia Zuaznabar. Venga, bigarren bikotearekin jarraituko dugu. Oraingoan Donostitik dator bikote hau. Tresna honen bilakaeran giltzarri izan den famili batetik. Hauek dira Aritz Goikoetxea eta Adur Goikoetxea. Apa, kaixo, egun on. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Egia esan ez dakit zer esan, porque kriston presentazioa egin dute. Bueno, Adur, Aritz, eka semea, Goikoetxeberri baserritik gatoz. Guk dakigula, bera da, seigarren generazioa txalaparta jotzen duena. Beti ikasi izan dugu, beraiek esan duten bezala, bi hiru legetxo daude eta hori jarraitu behar da. Gure baserrian betidanik txalaparta jo izan du da. Gerra garaian geldirik egondu zan, bueno, geldirik, ezkutatuta egondu zan. Eta gure aitonai, beraien aitonai esker, pues gaur egun gaude hemen txalaparta aurrean. Txalaparta. Leheno esan duzun bezala, musika tresna edo erraminta tresna. Guri erakutsi digute gure baserrian aurrena izan du da lan tresna. Gure baserrian ere sexto gainean jotzen dugu. Txalaparta hau beraiena da, guk ere gutxi gora behera berdina jotzen dugu. Gure baserrian sagardoa egiten genuen, egiten zuten. Sagardo hori egiten genuen etxean edateko eta bai ere saltzeko. Orduan, xestoekin sagarra biltzen dugu. Makilekin sagarra lehertzen dugu. Eta tabloia edo patxola sagarra lehertuta dagoenean gainean jarri, prensa batekin zanpatu eta hortikan zukua ateratzen dugu. Orain arte lan tresna. Garai haietan ez zegoen ez internet, ez iPhone, ez holako tresnarik, ez telefonorik, ez ezer. Orduan, ondoko bailarakoei abisatu behar diogu Goikoetxeberri baserrian sagardoa egin dugula. Nola abisatzen dugu sagardoa egin dugula? Bueno, sagardoa eginda dago, lo que pasa que sagardoa kupela barrenen dago eta sagardoa edateko prest egoteko pasa behar du denbora pixka bat. Ezin dugu itxaron, saldu behar dugu. Barrikote bat prestatzen dugu. Barrikotea da kupel txiki bat, 80, 90 litroko kupel bat, hori betetzen dugu, eta hori 10, 12 egunetan edateko moduan dago. Orduan, gaur egun ezagutzen dugun barrikotea, goazen barrikote bat prestatzea, festa antzeko bat da. Goikoetxeberri baserrian barrikotea prestatzen dugu, abisoa emateko, txalaparta jotzen dugu. Txalaparta nola jotzen dugu? Laneko tresnak prestatzen ditugu, musika jotzeko eta kanpokoak entzuteko. 10, 12 egun horietan, patxola berezia aukeratu dugu, ganbaran zintzilik eduki dugu, sekatzeko, politena, aber zein dan. Xestoak, arto ostoak prestatzen ditugu, patxola jartzen dugu eta txalaparta jotzen dugu. Gure garaian, oraingo garaian, ja txalaparta modernoa jotzen da. 4, 5 egur, burnia, bueno, harria, jelakin, mota askota da. Baina nik uste gaur egungo ez diot kentzen meritoa, Baina hemendik pasa behar duenak, hemendik pasa behar du aurrena. Uste dut joan naizela pixka, Pol. Bai, pasa naiz, ez? Bueno, esan nahi nuen, txalaparta guk ikusi duguna eta beraiek jotzen zutela beti hor batekin dela. Ez du esan nahi gurea edo txala. Garai harretan horrela jotzen zen. Orduan, txalaparta jotzen dugu, jendea, segun ze baserritan jotzen zan, txalaparta, bazekiten jendeak, ostra, Bilandegin jo dute txalaparta. Zuaznabartarretan jo dute txalaparta. Goikoetxeatarra jo dute txalaparta. Orduan, inguru guztikoak etortzen zian sagardoa probatzera. Eta ze gehiago esango dugu Adur? Bueno, detailetxo bat, bere garaian, gure baserrian zegoen todare berezi xamarra, ez da oso leku askotan ikusten, zen tolare bat bi ardatzekoa. Horrek esan nahi du, sagardo asko egiten zela batera. Bere garaian, nere aita izandutakoak, baserria espropiazio bat bizi izan duzun, baino Astigarragako sagardoetxearekin, donazio txiki bat egin zuen eta tolare hori Astigarragako sagardoetxeari donatu zion bere aitonak. Gaur egun dago proiektu bat Dolareak duena izena Astigarragan, eta eduki dute dolare hori 20 urtean gordeta, eta orain dago proiektu bat hiru ikastetxek, frantsesa Nafarroako batzuk eta Donostiko batzuk, ari dira berreskuratzen dolare hori eta egingo dute sagardoetxe berria Ergobin, kasualidadez, ia 500 metrotara gure baserri ondoan, edifizio bat montatuko dute eta dolare hori egongo da, montatua edifizio horretan. Egun horretan txalaparta jo beharko dugu. Ba, gonbidatuak zaudete, abisatuko dizuet. Aupa. Bueno, buenos días. No estoy muy acostumbrado a hablar y porque estoy un poco nervioso, ¿eh? Vale. Lo primero, bueno, voy a tocar así, ¿sabes? Bueno, lo primero, golpe, golpe. Fernando. Quiero homenajear a Fernando, pues porque se lo merece, porque ha sido un tío estupendo, porque todos lo hemos conocido y porque ha formado parte de nuestra vida. Al primero que le conté nuestra historia, además, fue a Fernando. Fue a Fernando una época que hizo un blog, no sé si sabéis todos, donde en el blog nos ponía nuestra historia y todo de unos cuantos txalapartaris que nos unimos a él. Bueno, Fernando siempre ha estado súper vinculado, bueno, y súper, ha trabajado un montón por la txalaparta y su pasión a nosotros nos la ha dado de lleno y con que pues un fuerte abrazo desde aquí, perdón donde estés, y durante todo el año, este año donde toquemos, vamos a llevar la camiseta de Tarrasque. Bueno, y ahora un poco, pues nuestra historia. Nuestra historia empieza en el 2017, cuando yo tenía tan solo 8 años, le hice un banquillo para mí. No llegaba la txalaparta ahí, ¿eh? Sí. Y bueno, y nuestra historia empezó un poco porque cuando yo tenía 8 años yo venía de tener un negocio de Pues desde que nació, y yo estaba súper volcado por el negocio, la verdad es que yo a Jon hasta los 8 años o sea, estaba enmadrado, o sea, su madre hizo un gran trabajo. Porque... Entonces no nos llevábamos muy bien, la verdad es que estábamos un poco distanciados. Y Noelia, mi pareja, pues decidió, pues ¿qué hago con esto? Pues me fui a comprar una txalaparta. Pero sí, es una buena manera de tener a los cosas, estamos todo el día discutiendo ahí, no. Bueno, y por un amigo de Urretxu que tenemos, que es amigo de una hermana mía y tal, pues él tocaba la txalaparta, Uris, Ángel, y le dijo Noelia, oye, ¿me puedes preparar unos tablones que quiero estos? Que a mí ya me gustaba la txalaparta, siempre me ha gustado la txalaparta, Noelia lo sabía. Oye, pues voy a preparar unos tablones y... porque esto no hace más que discutir todo el día y a ver cómo lo subimos. Y bueno, y ahí empezó un poco nuestra historia de la txalaparta. Pues que nos regaló los talones y empezamos a tocar la txalaparta y tal. No, a ver tutoriales en YouTube, no hacíamos otra cama que Exactamente. Los tutoriales de Litto Mesa y Manuel, pero las vueltas que le hemos dado al Papúa sin saber hacer el tupún, no sabíamos hacer el chapún y ya queríamos meternos ahí. Sí, viendo a Imanol, viendo a todos los txalapartaris que era que YouTube había, pues y empecemos un poco. Sí, no. Eso es. Bueno, y unas navidades, ese año del 2017, pues esto era septiembre, en navidades, mi compañera Noelia es de Santurtzi, y bueno, pues empezamos a investigar un poco en internet y vimos que en la Horta, pues Pello San Millán daba un curso de... Un curso no, una... Una... Un taller. Un taller de txalaparta pa txikis, de niñicos y tal. Me puse en contacto con él sin ningún, no nos conocíamos de nada, y dijo, pues sí, hombre, venías mañana y tal y cual. Y ahí empezó nuestro primer contacto con un txalaparta, fue con Pello San Millán. Y bueno, y ahí nos enseñó un poco el péndulo y tal, y ahí pues fuimos accediendo un poco. Y bueno, pues empezamos a unirnos, porque al final Jon le empezó a gustar, Jon se lo tomaba yo como una asignatura casi. ¿Por qué? Pues porque veía que lo quitaba de máquinas también de videojuegos y de todas estas historias, y veía que, bueno, pues no, un día, todos los días, tal, y empezamos así a engancharnos un poco, pues a tocar la txalaparta. Bueno, pues tenemos una vuelta en el campo, nosotros venimos de la Ribera de Navarra, yo no hablo euskera, yo hablo euskera, ha tenido la oportunidad de que nosotros hemos luchado mucho por hablar euskera allí, yo cuando era pequeño. Muchas palabras dos de euskera, y bueno, pues venimos de la Ribera y tenemos un puesto con una cabañica y tal, y allí pues fabricamos los tablones, y bueno, pues mientras estábamos fabricando, el chaval estaba conmigo. Bueno, que este momento nos ha unido de una manera impresionante. Pero unirnos de estar como el perro y el gato, como digo yo, pues mientras fabricábamos los tablones, estábamos juntos. Mira cómo suena, pues mira, pues tal. Mientras, pues una asignatura. Luego, pues al estar padre e hijo en casa, pues lo tengo todos los días para poder tocar, y es un lujo poder tener a tu bicote, pues en casa, es un lujo. Y todavía me aguanta. Que ha pasado ya 9 años, que el año que viene pues haremos ya 10 años, todo la txalaparta, y todavía está me aguanta. Bueno, lo de Marcotegui viene un poco de que cuando era pequeño me daba mucho, no le salía las cosas. Y estaba un poco de, también porque Jon es un tío que, además que le gusta hacer las cosas bien, es un súper, pero para todo, ¿eh? Es un chaval que... Bueno, estoy encantado, claro. Bueno, y nada, pues ahí vamos tocando y tal, y bueno, tampoco me voy a liar mucho más, esta es nuestra pequeña historia. Y luego dar las gracias también a Ana y a Mikel Urtsu Taldea, que fueron un poco los que nos abrieron un poco las puertas hacia la txalakampada y conocer más txalapartaris. Bueno, los conocimos en Sepma la primera vez, me acuerdo. Estaban allá dando el pontecillo. Eso es, ya creo que sin Ana y sin Topo, pues nada, esto había ocurrido, no habríamos estado allí. Porque ellos han sido, sin haber abierto las puertas, los que se han hecho conocer a gente, a todos vosotros, todas las topaques, de Hernani, todos los sitios donde estaba ha sido gracias a ellos. O sea, nadie tocó, es... Vuestra culpa de que os haya dado. Nos habéis enganchado hasta esto. Bueno, pues sin más, muchas gracias, Javi, por esta oportunidad y por seguir conociendo a gente y por tener aquí a mi hijo que siga conmigo y le siga gustando esto. Para mí es un orgullo tremendo. El echador de Noelia, por haberme dado la txalaparta. Y a Nagore y a mi hija, que siempre está con nosotros. En vez de hoy no ha venido raro porque se apunta todo, ¿no, tía? Pero Nagore sí que ha venido, que es otra hija mía. Porque muchísimas gracias y a disfrutar de él. Pertenecemos a Charamaco, pero antes de Charamaco hubo una historia que duró 3 o 4 años y se llamó Chalasarata. Entonces, bueno, nuestra historia, teníamos un papel escrito, pero hemos dejado en Vitoria, cómo no, somos así, no os preocupéis. Entonces, iremos acordándonos de con según lo que tenemos en el papel, iremos hablando, no pasa nada. Entonces, bueno, la historia empezó por Chema, que es mi hermano, por eso lo hemos dicho Chema, por más que nada es él empezó porque quería tocar la txalaparta. Entonces se apuntó en un sitio que Gasteiz se llamaba la Asamblea de los Parados. Dentro de esos locales había distintas historias, el colectivo de música, política y demás. Entonces, bueno, pues había un taller de txalaparta, Chema lo vio y dijo, quiero apuntarme. Entonces, hacía falta que alguien buscase una pareja para que fuese a tocar con él. Y ahí aparecí yo. O sea, 30 años después, o 32 años después, todavía me sigo arrepintiendo. Pero no pasa nada, o sea, le quiero. Luego él me devolvió el favor después de 31 años después, me devolvió el favor. Ahora os explicamos el porqué. Entonces, bueno, Chema se empezó a apuntar. Empezamos en octubre, septiembre, octubre, empezamos a tocar del 94. Entonces, ese mismo año, el olentzero del barrio de Zaramaga, que es donde estaban los locales, nos propusieron a tocar. Claro, imaginémonos que nosotros llevábamos tocando 3 meses. Entonces, ese fue nuestro... Ya junto a foto, esta es la única foto que hay de ese momento. La única foto que hay, afortunadamente. Luego la veréis cuando toquemos, igual echamos la sudadera y demás, pero bueno. Ese fue nuestro primer toque oficial de Txalasarata. Y a partir de ahí empezamos a tocar, ¿no? ¿Cómo empezamos nuestra historia? Muy sencillo. El tema es que en Gasteiz, nosotros cada vez que veíamos algo de txalaparta, íbamos. Nos diese igual lo que fuera, nosotros txalaparta, pues allá que vamos. Y pasó cosas de que llegamos allí y que los txalapartaris no aparecían. O sea, eso era un desastre en Gasteiz o en Álava. Y entonces, bueno, pues claro, la boca a boca la gente, vosotros tocáis, ¿no? Pues sí. Ah, joder, pues os apetece tocar. Ya nos hicimos un hueco dentro del mundo de la txalaparta. Teníamos, nuestro primer coche oficial fue un Alfa Romeo 33. Y os garantizamos que la txalaparta estuvo en ese coche más de 5 años sin salir. O sea, salía, tocábamos y se volvía al coche. Entonces, o sea, lo de la txalaparta en nuestros primeros 4 o 5 años fue una auténtica barbaridad. Cada vez que íbamos a un lugar, la txalaparta aparecía. Y si no nos invitaban, da igual, la sacábamos. Nosotros nos tocar la moral. No teníamos ningún tipo de problema por eso. Entonces, a medida que nos fuimos, pues poco a poco nos hicimos nuestro pequeño hueco y, claro, pues la gente nos veía, oye, pues ¿por qué no venís? Y afortunadamente, pues poco a poco nos hicimos un pequeño hueco del mundo de la txalaparta. Y ahora Chema va a seguir con el garrón. Pues no me dejo. Ya está, ¿no? Pues ya está, ahora. Podemos seguir tocando. La cuestión es que hay que comentar que en esos locales, que fue la asamblea de parados, como comentaba Joni, luego fueron a Masulo, estaban enclavados en Zaramaga y hay que destacar que era un barrio obrero, ahí se ocurrieron los hechos del 3 de marzo y en esos momentos el único contacto que teníamos con la txalaparta era lo que veíamos en concentraciones, manifestaciones, actos políticos en fin y al cabo, ¿no? Y era lo que nos llamaba la atención. Entonces comenzamos con Agustín y Sara Sara, Agustín Gómez y Sara Gómez, hermanos también. Y Sara es forma parte de Txukuna, es una también de las parejas con más trayectoria en este mundo txalapartil. Empezamos en el 94 y en el 98 pues tuvimos la suerte de encontrar en el camino más personas interesadas en la txalaparta. Y se forma Txalamako a partir de ahí. Txalamako es Txalaparta Maratoiaren koordinakunea, es el primer acto que hicimos. Fue una maratón de 8 horas seguidas ahí en diciembre en Gasteiz, Perita. Empezaba San Silvestre también, después de la maratón, y veíamos a la gente calentando alrededor nuestro. La verdad es que solo podemos tener recuerdos bonitos de esos comienzos, de ese sacar txalaparta a la calle, porque no había nada absolutamente. Y nosotros nacemos en un barrio obrero, no tenemos ni, como han comentado antes también las personas que nos han precedido, no hay ni internet en esa época ni nada. Entonces cada vez que había un acto, ahí teníamos que ir y cuando se podía, pues sacamos la txalaparta. Y nos encontramos con esas personas también que comparten esa pasión por la txalaparta y nace Txalamako. Maratones, subidas al Gorbea, Arabako txalapartari eguna y acercarnos a otros herrialdes para poder conocer otras formas de ver txalaparta. Los primeros encuentros es Hernani. Cuando Hernani empezaba un jueves, llegaba un domingo. Ahí a mí me explotó la cabeza. Cuando llegué esa primera vez a Hernani, descubrí otras parejas, descubrí que estábamos iniciándonos en el mundo de la pata, como a día de hoy, 32 años después, podemos decir que cada pareja que vemos nos enseña algo, siempre aprendemos de las personas que tienen la misma pasión que nosotros, y sigue la trayectoria. Ahora no son momentos fáciles, porque la verdad es que, y comentando con el resto de txalapartaris, también nos dicen que son momentos complicados. En Gasteiz lo tenemos bastante difícil, hay problemas de salud del grupo, Txalamako, también tenemos ya una edad y se nota ya que empieza a costarnos. Es una delicia ver que hay chavales de 10 años que se animan y que por suerte va a seguir esta trayectoria, ¿no? Y es que por más. El tema de la sangre, nosotros todavía estamos mucho más unidos, porque yo en octubre del 24 me diagnostiqué una leucemia. Entonces, bueno, para las personas que no sepáis, para una leucemia de trasplante es que tiene que haber un donante. Yo tuve la suerte de que mi hermano ha sido mi donante. Entonces todavía mucho más la sangre suya está la mía. Es más, os puedo decir que yo era 0 positivo y ahora soy A positivo. O sea que todavía tengo más sangre suya que la mía, así que todavía nos une mucho más la sangre. Sin más. duzuen bezala, Ibon Etxeberria eta Amets Etxeberria, aita seme, Donostitik gatoz, Zure artean elkarteko kidea gea. Ni nola etorri naiz txalapartaren mundura? Ba, konfinamenduan lagun batek olerki liburu bat idatzi zuen, bertan nahi olerki bat eskaini zian eta laguntza eskatu zian zuzentzeko pixka bat eta aurkezpena egin nahi zuen, eta nahi zuen aurkezpen hori kolektiboa izatea, galdetu zian, aber, aurkezpenean parte hartu nahi nun, eta baiezkoa esan nion, eta esan zian, txalaparta jo nahi duzu nerekin? Da, bai, bakizu ez. Eta zu ez da ere ba, nondik ba, ikasi behar genula, ba, Leire Tapiaren bitartez, Sergiorekin harremanetan jarri ginen, eta hasi ginen biak bikote bezala zerotik, eta pixkanaka, pixkanaka, biak pixka pedrada bagenun, eta proiektu ezberdinak, eta ba, batek bota zizun, ba, egin dezakegu eskalatzen, ez dakit, venga ba! Eta oso animatua, baino, bizitzako kontuk diala duela 2 urte ba, beak, utzi behar izan zuen jotzeari, eta pues, bakarrik gelditu nintzen. Hortik aurrera hasi nintzen Tinder txalapartari baten, zea, holako zerbait pentsatzen, baina bueno, suertea eduki dut, etxean hasi nintzanetik, pues, nekin gutxi hori, pues, Amets eta Xuneri saiatu nintzala transmititzen, Ametsek egia da, jarraitzen nauela gauza askota, mendia gustatzen zaio, oso gauza antze bat egite ditugu, eta hasi ginen, elkarrekin jotzen. Duela 2 urte, Amets animatu zan, eta ja Sergiorekin ere, klaseak hartzen hasi zan. Eta hori da, jo deguna da Sergiok erakutsitako zerbait, familiari dagokionez, bai daukagu inkontzienteki bada ere loturatxo bat, nere amaren partetik arbasoak igartu beiti baserriko bat zian, eta betidanik asko jun gea igartu beitira, eta txalapartakin hasi ginenean, jun ginen urrian egiten dan sagardo astera, toralea martxan jartzen da, eta jun ginen, eta gero utzi ziguten, pixka bat, probatu nahi duzue, eta jarri ginen, eta zuek, zeu zer bakizue, eta bai, eta kirikoketa taldean, sartu ginen, da arezkeroztik urria beti, pues, sagarra jotzea fite dira. Hoi amaren partetik. Aitaren partetik, biak Lizarrakoak dira, eta ni betidanik Lizarrara jo naiz asko, Iratxe kanpinea. Bertako Sergio oso laguna dut, eta bitxikeri bat gertatu zitzaigun aurreko udaran, oporreta joan behar ginen hirurak, eta iriste ginen egunean, justo kontzertu emanaldi bat zehola Iratxe bertan, eta nun eta Sergiok jotzen zula Javi batekin. Eta iritsi ginen, kontzertua ikusi genuen, utzi ziguten pixka jotzen, Javi ezagutu genuen, eta izan zen ikaragarria esperientzia. Astebete egon ginen bertan, Javik utzi zigun bere txalaparta, etorri zan gurekin, bere truko batzuk eta erakutsi zizkigun, zeara joan ginen, Monjardin gaztelura joan ginen, eta bertan jotzen egon ginen, da, bueno, esperientzia ikaragarria izan zen, eta aprobetxatu nahi dut momentu hau, Javiri eskerrak emateko, gurekin nola portatu zan, eta erakutsi zigun, ba, bere gauzatxo horiek, gehiago ikasiko dugula berarekin, eta horregatik ez dut gehiago hitz egingo, baina bai, berak erakutsitako trukoekin, xume-xumea da, baina da gure lehenengo pieza, Amets eta bion artean eraiki duguna, eta Javi zure omenez, pues, joko deu Iratxe du izena. Hori da txalaparta eta, hori da. Iratxe berria, venga. Venga. Futbola ez dakit, baina familia historia dela bai ziur. Guretzat behintzat. Zu duzu erran ez, Odolak ez duela txalaparta maite. Odolak ez duela txalaparta jotzen, baina bihotzak bai. Bakotxak dugun bihotza hori, txakun hori gure baitan, partekatu dezakegu, bai familian eta bai odol horrekin zurekin ados nago. Eta gaur egungo oso polita izan da niretzat. Ze txalaparta mota ezberdinak, ze txalaparta jotzeko era ezberdinak. Hau da euskal kultura gaur. Bizirik. Oso ezberdina, legeak baziren, legeak badira oraindik, badira legeak punkiak bezala zaratatzen dituztenak, eta hainbat hobe, ze ederra den gure txalapartaren mundua benetan. Ba, egia erran ez dakit merezi duen asko kondatzea familia eta nola sartu zen txalaparta. Ni behintzat ez naiz oroitzen noiz hasi nintzen ni. Ez dakit ez, egia ez da. Ba, behar, ez dakit, 12, 15 bat urte, bai. Ez dakit, ba, eskolan nintzen oraindik, eta nahiz eta eskola izan eta examinak izan urte bukaeretan eta dena, ba, nik interesik ez nuen hortan, eta hor nuen interesa eman txalapartarendako. Eta hor nintzen hasi, ba, begira, eta erakutsin. Hala, bo bestela kipi-kipi danik jotzen dut, nik baditut oroitzapenak, garaian egiten baitziren Izpegin txalaparta festak, 5 urterekin lagunekin ari ginen. Ba, hara, betidanik hor da enetako tresna hori. Eta enetzat, ba, 16 urte nintuela, Artze anaiak ikusi nintuen, Doniane Lohitzunen, ikastolaren aldeko, nola Nafarroarekin badugu zerbait lotura. Ikastolak laguntzeko kultura baliatzen dugu dirua ateratzeko. Euskal kultura <laughs> baliatzen dugu dirua taloak eta beste saldu eta ikastolak sortu eta hedatu horri esker. Ba, hori dugun <laughs> harreman on bat. Baina <clears throat> hori, Artze anaiak ikusi nintuela, txipi-txipi ari nintzen 8 urte holako zerbait nituen, eta amestu nuen noizbait joko nuela txalaparta. 18 urte nintuela, lagun batekin ja punk talde batean sartua ginen, beraz guk musikatik sartu gira txalapartara. Ba, genuen punk talde bat, nik punk talde hortan tresna aski bereziak jotzen zituen, gaita, txirula, bai, punkia egiten ahal da halako musika tresnekin ere. Bon, teklatuak ere bai, baina gaita asko. Gaitak ongi doa txalaparta punk musikarekin. Eta ba hori, nik musikatik sartu nintzen eta berak Artze anaiekin iparraldeko bi lagunekin hasi ginen ikasten. Ikasketak iraun zuen gutxi gora behera nik uste 3 laurden. Legeak eman zizkiguten eta puntto. Eta horrekin, iparraldean erraiten den bezala, demerda hadi. <laughs> Kakatik atera gutxi gora behera, esan nahi duena. Eta jo. Eta jo ginoen, gure eran. Eta gaur bezala, ba, ez dakit guk lege horietatik ateratzen girenez, ez dakit, musikatik ateratzen girenez, baina bai sartzen gira bi gauza important ateratzen. Lehenik, ore handi bat guetako goikoetxetarrak eta zuaznagartarrak hor izaitea, nola aldi oro txalaparta aipatzen dugularik zuen izenak ateratzen dira. Batzuk eta bakarrik. Beraz, <laughs> ore bat zuek hor izaitea guetako. Bigarrenik, iparraldean txalaparta itzali zen, txalaparta isildu zen. Izan da, orain badakigu, Urruñako aldean badirela aztarna batzuk, haintxe hor izan da txalaparta iparraldean ere, baina isildu da aspaldi. Hemen frankismoa izan da, baina frantses politika askoz zuhurragoa da gure kontra. Ulertarazi gaituzte gure kulturak ez zuela ezer balio. Hola da, eten du. Eta sinetsi ditugu. Eta sinetsi baititugu, eta sinesgarriak bai ziren. Dirua bazuten, poderia bazuten, polizia bazuten, justizia bazuten, dena zuten. Beraz gu, <clears throat> gure horren kontra guk ez genekien deus, ez ginuen ahalik ere. Beraz, iparraldean euskal kultura atxiki da, baina txalaparta ez maluski. Eta aski fite ohartu ginen hortaz, nik orain dela 40 urte pasa, ohartu nintzen hortaz, eta berehala lotu ginen txalaparta euskal kulturarekin bat egiten baitu. Ez dut nik lortzen separatzen, Txalaparta eta euskal kultura eta txalaparta, uste dut biak beharrezkoak direla loturik, nire bizian hasteko hola izan da. Eta ez dakit, eramaiten dugun txalaparta bere bidetik datorren, edo zuen bidetik, edo beste batzuen bidetik, nik uste dut justu nahasketa hori dela gure baitan. Denetatik hartzen dugula, bai rocka, bai musika klasikoa, egin ditugu proiektuak harrigarriak, nik ez badut Mikelekin jotzen edo Jonekin jotzen, nik Paskalin, iparraldeko txalaparteri ezaguna dena Nafarroan bizi baita. Hemen Paskalinekin asko jotzen dut eta eraman ditugu ez dakit zenbat proiektu musika klasikoarekin eta beste egin ditugu adibidez. Vivaldiren lau urtaroak egin ditugu eta txalapartarekin, Michel Etxekopar eta beste bat, musika hori batzuekin. Beraz, proiektu pila bat egin ditugu txalapartarekin, baina azken finean txakun hortarat egoiten dira beti, lotzen dira beti. Hori baita importanteena, beraz, txakun taldea jo ginuen. Hemen izan dugu jo Lekunberrin ere txakun taldearekin dela 30 urte pasa. Eta gero Kalakanekin ere, baina ez dakit oso interesgarria den hori dela, azken finean funtsarat joan behar da. Uste dut funtsa dela taula. Taula hori musika tresna ote den, edo taula geratzen den. Azken finean ez baldin badugu gainetik jotzen, ez baldin badiogu guk daramagun kultura emaiten, ba, taula hola da, ez du arimarik. Bueno, arima badu, emaiten baldin badiogu gure baitako txakurra. Haurtzak haizean dabiltza, Itsasoaren arima dakar, ur gainean hitza. Patrizio Mikel Izpako, aventurero siempre era. Te vimos por la estafeta con una txalaparta. Con tu furgoneta el mundo recorriste tú solo. Te metías en la selva mil pa ver quién te sacaba. Desde Miranda de Arga, el euskera y esta voz, y este tono que tú ponías, amigo Pato. Fernando Langarica, desde Álava nos llegó. Elena Araya hizo una catedral de la txalaparta. Era una persona muy generosa, siempre fue, siempre con detalles para todo el mundo, y aquí lo podéis ver. Él hizo una. La txalaparta fija en Araia y eso nos inspiró. Antes de hacer la de aquí, vino el ave del lugar. Y así es la historia de nuestro pueblo denok egin dugu. Euskal Herria aberatsa da eta orain entzun. Mundua dala beti jai, baina tristea ere bai. Baina badira mila motibo kantatzeko alai. Mundua dala beti jai, inoiz tristea ere bai. Baina badira mila motibo txakur jotzera. Jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza. Mundua dantzan jarriko nuke, jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txori negartiz bete da eta umorez hustu da. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura. Izarren salda urdina edan da, bizi naiz gustura. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura.